Berrikusgarria, etxe handi honetatik ateratzen duguna. Mikel Zabaltzako gogoan herri plataformakok, herri ekimenakok, ikusi zuten mozioa aurkezten genuen, gaur hain zuzen, 30 urte betetzen zala, Mikel etxetik desagertu zanetik, eufemismo hori erabili baditeken. Ordungo gizartearentzat bateri dudarik ez zeukan, ez da gaurko gizartearentzat, baina 30 urte eta gero, egia ofiziala jasotzen duena, ez du egia aitortzen, justiziarik da egin, eta aitortzarik ez da. Hain justu ere, arrazoi horiek izan dira, herri ekimenak bultzatu, mozio hau aurkezteko bultzatu gaituztenak. Egia ofiziala eta egia soziala nolabait askoz ezberdina dira. Egia sozial hortan nik hartuko nituzke inkluso kontra egin dutenen partidu kideak. Denok dakigu zer gertatu zen, haiek badakite eta badakigu haiek badakitela. Balorazioa, gaurko erabakiaren balorazioa, susto pasata gero, zeren harritu egin gaitun eta kontatu gaitun suste bat, non enmienda la totalidad delakua aurkeztua zala, eta egia esan da, eta oraindik ulertu gabe, etxe hontako ingenieriak bertan bera utzi du eta aldu du gureak eztabaidara iristea. Pozgarri zeren herri ekimenak jarraitu behar du. Egia, justizia eta erreparazioa eta aitortza eta memoria behar den modun jasoa izan arte, herri ekimenak lana badu. Eta honek dudarik ez indarra ematen du. Pozgarria, udalbatzarrak berrestu egin duelako nolabait, duela 30 urte hartutako erabakia. Hau da, egiaren bidean agente aktibo izatea eta justizia eskatzea, eta orduan. Duela 30 urte berrestu egin du udalbatzak, eta inkluso ñabardura batekin, ordungo ezetza, PSOEren ordungo ezetzak, abstentzioa bihurtu da momentu honetan. Zentzu hortan, besteak ez dakite guretzak diren zartekoak. Entzun izan ditugun gauza batzuk, gureak balira hartu daitezkenak, eta beste batzuk gure ustez bigarren intentzio txarrez izatearen erabiliak izan dienak. Norbaitek aipatu du hain justu ere gure sentimenduen kontra, segurazki momentu honetan, kalifikatu egin du, batzuentzat lehenengo mailako biktimak eta bigarren mailako biktimak badirela, hori edonork esan dezakegu, eta hori esan da egin batean gu bultzatzen gaituna. Gu bigarren mailakotzat hartzen ditugunak ematen du hori esan duenaren ahoan justu kontrakoa dela. Zeren erabili duen argudioa izan da, badirela beste agentek egindako biolentziaren ondorio teknikoak nolabait argitu gabe direnak. Aipatu duenean ez dakit zenbat hildako pertsonen kasuak argitu gabe direnak, hori ez dago parekatzerik. Egia justizia eta erreparazioa eskatzearekin. Aitzuten ere, bakoitzari dagokio, denoi dagokiena, ados. Baina gauza bat da, teknikoki argitua ez izatea, nola gertatu zen, zeinek egin da eta bar, baina horiek lehenengo 0 minututik behar den du. Biktima izaera aitortua dute. Ez dago parekatzerik, baina ez dakigu nola gertatu den edo zeinek egin zuen, konkretuki zeinek egin zuen, ez dago parekatzerik, oraindik ofizialki
biktima izaera jaso eta ez duen batekin.